marken. Eta guinean 3 hilabete Florentzian praktika zitzen administrazio kudeaketakoak. Eta guretzako oso esperientzia hona izan zen, jendazko ezagutu genuen eta kultura berezak ere ezagutu zitzugu. Eta bueltatzeko moduan egongo ginen. Hola, pues somos Aitor y Alaitz, somos estudiantes de la beca de integración social y fuimos de Erasmus a Florencia y yo estuve en un centro de día con discapacitados y eso, y fue una experiencia muy buena. Ni ere zentro baten honetan diskapazitatuekin, 20 pertsona izan ziren zentroan ontziganak, eta guztan ere kasuan Euskaldun bakarri izan nintzen praktiketan honitzana, eta esperientzia oso politi izan zen, Italian ikasteko aukeri eukinoan, eta hori zen. Eso me pasa tu Karen. Hola, somos Yanira y Sara. Yo estuve hace 2 años prácticas en Malta y Yo estuve en Florencia. Yo estuve 1 mes y medio y mi experiencia fue muy buena. Yo también estuve 1 mes y medio en una escuela y también fue buena. Kaixo, ni Mariola Espier naiz, eta 2 urte naiz Elgoibarren arreta ikasten, erdi mailako ziklo bat. Eta gero praktiketako eman zegoen aukera Erasmusa juteko. Eta ni apuntatu nintzen, eta toka ontzitzean, baina pentsatu nonitia, enbede 3 hilabete Erasmus, pentsatu nonitia hilabete erdi Erasmus eta beste hilabete erdi nire herrian praktikak. Junitzen Erasmusea Bragara, Portugaleko hiri bat, eta junitzen ere gelako beste 3 pertsonakin. Eta zesan Erasmusetaz, nire ustez, esperientzi bikaina da. Kiston suerteak hau Erasmusa juteko aukera dakaulako, laguntzat pila ematitu benetan Erasmusek. Eta asko ikastezu, etxean ez dakazu, ez da ama, ez da hit, ez da inordenazuk inberdezu, lagunak iteituzu, eta esperientzi bikain batekin etortzea. Eta nik uste denak aprobetxatu beharko genuela Erasmus aukera hori, esperientzi bikaina da, eta nik benetan berriz errepikatuko nuen.